delako zereko rebotea jota beti beiti. Eta guk dugun usaiekin, beti azpitik heldu dien pilotaiek rebote jota beti gora iteute. Eta Zafrenek bi aldiz utzi du kasi pilota eder bat, baina beiti iten duen pilota ez da arresa. Irujo. Erki. Ez dio atzartzeko estirik eman. Gurirek ibeletik behiratuta drole egiten zaiku, Xabier, eta pentsatu pilotariari. Ziztu ikaragarrian egin du hori ere. Irujo. Ederki atzeratu berriz ere. Gibeleko taularat. Handik eraman. Taularekin jokatu Zafrenek. Eta zuzenean sarera. Jaun Andreok, EITBek eta Buelinek hegaldi zuzenak oparitzen dizkizue Bilbotik Parisera. Bidalezazue SMS bat, Kir tartetxoa Paris idatziz, 7-7-11 KIR tartetxoa utzi, utsunea utzi eta Paris eta bidali hori 7-7-11. Eta egunero zozkatuko diren 20 txartelen zozketan sartuko zarete. Eta gogoratu, 2 txartel izango direla saritu bakoitzeko. Sariak heldu den irailaren 30 baino lehen erabili beharrekoak dira. Tasak kanpo. Bidali beraz mezuak lehen baita. Irujo primeran segitzen du lanean. Waltariren bolea, nolabait eraman Patriko Zafrenek. Irujo berriz ere pilotaka da zuzena joz. Ezkerraz jo behar izan du, baina horri ere taularako norantza eman dio. Ezkerrez efektu ematen dio. Ze efektu ematen dio. Mexikoanen jokoa da hori. Hortan du, hanketan fallu bizkoat. Horre ez da ongi jarri pilotara. Besoa zuzenean, besoekin bakarrik jotzen du laikan. Ongi da, baina hor bizkoat muitu inberzuen, hankak eta ez ditu zangoak muitu ere. Hor atxematen ditu bizkoat. Hemen duzue, Pampik esan berri duena. Movimendu pixkoat, badin 10 zentimetro, baina berda muitu airetik, eta hori gantxua bezala, gantxua hon bat ere, ez bali mozu ongi ematen zangoak gaizki gaude. Eta horre, besuekin iten du, baina muiten berdela egan, ez du berdizala iten. Waltari orain. Gibeletik lanean, eta Irujo aurrean. Baina ez da galdua izain aurrean. Ongi irten zaio. Remontatuz, nola ematen duen efektua. Eskuinek orman sartu zaio eta ez dio behar bezala tira kolpea. 10 eta 17. Horre presaka bezala sartu da, baina beldurrez, berrin honekin ez baita ongi ikusten, ez baita neurtzen nunden ongi pilota. Eta ez bale bada zuzen joaki ez da erresa hartzen, berrin honekin. Berriz, barrurantza zioan Martinez de Irujo eta Zafrenekin topo egin du bidean. Bankarrak golpea tiratzerik ere ez du izan eta tantoa errepikarazi egin du. Epaile jaunak. Ibarrolaen sakea. Waltari gautxe dio. Eta Irujo sarera. Horre eskumuturrekin bakarrik aiauta ongi, hanketan ongi aiautu da eta eskumuturrekin bakarrikak. Bueno, hori klase handiko pilotaria delako eta badakira, ez da sekuran galdua. Nik ez dut galdua sekuran ikusten, hastian bai, taulekin jo delaik, hor aurreko kuadrotan begitz ere bere tokian da eta...
Unpalaster eraman du Ozafrenek. Irujok laburrusko. Sobera bera jodu. Sobera bera jodu hor Fontiza bertuen bizkoat altxatu. Ematen du asarre dela, baina nik uste dut bainikan ez dela sartua bere neurrian. Ez dela sobera berotu. Bainikan ez. Waltarik erantzun dio sakeari. Ozafren. Ai, Eta tanto. Irujok ez dio segitu. Eta Waltari galdua geratu da. 12-18. hortan liteke, igual Irujok izaten aldituen akatsak handiena, ez? Eskuiniko paret horrekin, eta efektu horiekin ez bali maut, ez duelako usaik, ez duelako partiduek aski jokatu hoik, eta ez da bere ala sartzen hemengo jokoan ere. Eraman Waltarik. Errefera onna biziki. Boti bolea zindarzu, eutsi Ozafrenek taularat. Altxa pixkat. Hola, bai. Bebetik sartu da Waltari, bestela pilota gaiztoa izan zitekeelakoan Irujorentzat. Nik uste dut azpiko arrebotea joko zuela, baina. Igual hor azpiko arrebotea egon zuen bai. Ezen gizaz gaizki sartu da eta hobezuen ustia. Hor metrate aurreo joan eta gainetik bai, azpitik hor. Irujok beldurrez tiradio kolpea. 14 eta 18. 10 eta huts irabazten hasi dira Waltari eta Martinez de Irujo. Eta minutu gutxi behar izan dute gainera alde hori erdiesteko. Waltarik hasiera beldurgarria izan duelako. Baina emeki aldea murrizten ari dira orain. Ikusten ditugun trinketeko tanto batzuk, Xabier, guain arte dena oso fite pastu dire, oso askar, eta guain aigire bizkate trinketeko joko bizkaten taula batzuk. Ongi, erraz, Eskuin zotamano beldurgarria. Beldurgarria benetan. Hemengo pilota zaleak garrituak. Zein ba. Hori da, ala, erraztasuna, egokitasuna. Eskuin, ez? Buah! Hor berluke gehiago, hor berluke gehiago pausu bat eman da eskuinak zartu. Etenaldia eskatu du Juan Martínez de Irujok, bero egiten du hemen, eta etenaldia eskatu du Iberoko aurrelariak, guk ere hori egingo dugu. Ez urrutira joan, iregarrekintzat tartetxo labur bat besterik ez dugu egingo eta. Baionako trinkete modernotik ari gatzaizkizue. Trinketeko binakako partida bikaina hau eskaintzen. Alde batetik Gorriz, Waltari Agusti kubatarra eta Juan Martínez de Irujo iberoarra. Bestetik berriz Patrik Ibarrola bidarraiko aurrelaria. Eta honen bizkartzain
Patrick Ozafren, bankako mutilpuska. 10 eta